Arratsaldeko 5:00 abiatu da 17. korrika Trebiñutik. 10 egunez, 2507 kilometros, Donostiara arte Euskal Herria eskuz esku zeharkatuko du. Ordu erdi lehenago ekin diote hasiera ekitaldiari. Ordurako jende andana bildu da Trebiñuko plazan. Abainotik. Zema kilometroituko asmoa daukazue? Ikusiko dago honek zemat aguantatzen dituen, zeberak eraman ditu umia karruan eta horren arabera erabakiko dugu. Bueno, guk amengo Trebiñuko jenti batzuk ezagutza ditugu eta euren euskararekiko jarrera be neko ona da, bai. Ikusiko dago, alkateak esan du Trebiño araba dela bergia bihurtzen dan. El Ciegotik gatoz. Aldianak, egiten duen beroakin aldianak. Bestik ez dut esango. Jende pilua bildu da hemen, egia esan oso polita dau Trebiño, oso polita. Bai, egun polita pasatzea, espero dugu. Portugaletetik eta Santutxitik, eskerraldetik. Bakarra, kilometro bakarra ego dugu. Nora da, ez da? Gero eski, segurazki bakoitza bere herrian korrika egingo du eta guzti batera, amaiera, ez da? Donostiara, ez da? Bilagonatik Gipuzkoatik, bai. Eguzki honekin nahi nituzkena baina gutxiago, baina gutxienez lau bateo ingo itxego. Bai. Hemen euskara bultzatu behar da, eta jende pila bat elkartu behar hemen, eta bueno, ikusten da euskaran aldeko grina hori bada, hola, ez? Lopidanatik. Txitzeren umekin ezin dugu gauza hondirik egin. Trebiño araba da, izan behar da, bai. Santurtzitik, ezkerraldetik gatoz. Gitzi, bero handiei egiten du asko egiteko. Gitzi. Jende piloa eta hemen nabarituko da, euskaldunduko dugula berehala. Bai, baina Euskal Herri osoa, Pilar Antzotegi 17. korrikaren hasiera eskatu eta hori antolatzeaz nagusiki arduratu den Gutxizolo elkarteko kideak egin du lehenengo kilometroa. Hau ez dugu inoiz ikusi, Trebiñon ez da inoiz hasi korrika, baina pasada. Erantzuna pasada bat izan da guretzat. Ukingarria izan da. Bai, kristona. Orain ikusi dugu, egin dugun lana, merezi izan duela, ez? Pasada bat. Hilaren 17 igandearekin helduko da korrika Donostiara. Bilarriko neskato mutilak, erditik, poliki, aurrera neskamutilak!